Prest dugu aste honetako musika zuzenean telebista saioa. Keu Agirretxe izango da gure lehen protagonista, kaleratu duen Impropono disko berria itzaki. Ondarrun batu gara berarekin, gitarra hutsez egindako diskoaren berri izateko. Hitz bitan atalera, gorpuzkin zaleko Big Txikin gonbidatu dugu, kaputxaren azpian dagoen lagun ezkutuaren musika zaletasunak ezagutzeko. Azkenik, Andoni Fernández Azkaraiekin egon gara Bilbon, Mierda de Bizkaia y sus grupos punks maketeros liburuaren egilearekin. Ondarruko kaleetan egin dut hitzordua Keu Agirretxea musikariarekin. Urteak atzera Etsaiak taldean ezagutu nuen gitarra astintzen, eta 20 urte geroago musika egiten jarraitzen du bere izenean. Kaleratu duen azken diskoak Impropono izena darama, non gitarra akustikoa lagun bakar, fingerstyle musikeran sakontzen duen, kantu beluzi eta sakonekin. Musika klaseak egiten dituen eskolan bildu gara berarekin. Arratsaldeon, Keu. Arratsaldeon. Bueno, hemen zaitugu eta aitzakia disko berri bat kaleratu ezula, zure bakarkako musika bidean 9. lana dena, Impropono izena du, eta orain arte landu ez duzun estilo batekin zatoz, o behintzat disko diferente bat orain arte landutakoaren inguruan, ez? Bai. Bueno, da instrumentala, Impropono da disko instrumental bat, eta bueno, gitarra bateko pista bat bakarrik ez dakar, ez dakarri zelako arregloik gainetik eta hori, eta bueno, biluziena, diskoik grabarotenik eta diskoik eta biluziena eraz, ez dakar beste elemento batik, bai. Esan daiteke, banda baten laguntzarekin ibili zara azkeneko urteetan, azkeneko zure estudioko diskoa den ere Kofreak eta Nomadak ere banda formatuan grabatu zenuen, gero Jon Gurutxarekin aritu zara biko formatuan, baina kasu honetan, zatoz bakarka eta gitarra izaki instrumento nagusia, zeren eta hotsik ere ez dago disko berri honetan. Ez da hotsik. Da, Nomadak eta Kofreaz urte bat ebili nintzen taldiaz joten. Hemen gitxi gora bera hosiera disko bateaz neuk lusatu nahiken denbori, ez da, disko bat defendiuten. Gero graban eban Jon Gurutxagaz izanak, kanti, eta ebiligaz, bebai nahikui ebiligaz bizo formato txikizauan. Eta bez, hor neukazen idea batzuk gitarrinak eta hasiera baten bideun grabaten hasi nintzen. Eta gero erabakin eban, maukaz berbain eta salida bat emoten gentzen eta disku etxin grabarot. Eta bitzarregik ehatzen dugu korretokik eta emotza, eta horreaz gabiz. Disko hau etxean sortu duzula esan duzu. Agian beti Keu identifikatu izan dugu gitarrista bezala, hainbat proiektutan ibili zara, beti gitarra eskuan, nahiz eta bajua ere jo izan zenuen Etxeiaken garai batean, beti ere gitarraren inguruan ibili zara, eta hau esan dezakigu sustraietara itzulera bat dela, igual gitarra biluztia egote hori sustraietara itzuli bat dela? Igual bai, ez neukan alde batea da eta ez da gitarri, baina bai azkan urtitan erundoten sistemi lan etxekua kantak beran osotasunin bategisak beste hanbat instrumentoaz jazten ebilinaz, eta igual gehiago enfokarot kantaten eta borobiltzen kanti, ez? Eta instrumentu beti ukirot presente, zeni berez gitar jolinaz, ez? Baina bai izan da barriro konexionik bat eduki gitarriaz, ez? Eta hor egon da, lehen esan duten morun Nomadak eta Kofre eta hori dana grabata, horra zautu nuen Pablo Novoa, gitarrista gallegu, Bigoku, eta Javier Sánchez bebai, Madrid bizile, bera Extremadurakure, eta eurak bizkat biztuzten hori, eurak ezautu eta eurakin jota eta bizkat ostal esan eban, zeo zer ikusi neban euran izateko forman eta eurakin joteko ordun.
Eta iso bez, ja hasi nintzen bizkat investigaten eta bai esalekin profonora laoztabe hasiera jun eta purtsu bat raskaten hasi neure aukerak gitarran eta bai. Diskoa etxean sortu duzu, kantak etxean egin ditu zure egon gelan, eta grabatu ere bertan egin duzu, eta gaur egun estudioetan kakotxartean tranpa asko egiten dira, gitarra pila bat gitarren gainetik, eta kasu honetan gitarra bakarra dago, ez dago gainetik gitarra gehiago, edo gain produziorik, eta hori oso biluzia dela esan dezakegu, ez? Bai, egin eban lehenengoko intentu egin eban 2017ko uda hasieran, ja baneukazen gitxugorara buruntze zeintzuk kanta eta sartuko neban. Da egin eban intento bat egin eban etxin, baina bizkate alejatzen esan neuke buru neukan lehenengoko idei, ez? Ze, egon nase hor denporan entzuten, hor Kriston Maiak erren gitarristak, Tuangero, Diego García edo Tomi Manuel, eta olako gitarrista asko, eta ez euran moruko produzini bat etxeko, baina bai nahi neban bizkate ez da instrumento bakar bat izan da, eukibiban bai kalidadi eta bai espresiñoi eta bai dinamikak eta ez da. Eta egin eban intento bat eta ez nintzen bape guztua behar ditzu. Uda guzti pasasan eta gero ja udite gero hasi nintzen esango hori dana oztabe grabaten eta etxin graban eban, da neuk euki arte neu nahi neban morun kanta guztik, gero jo nintzen aritzeana, bizkate horrei gorputze eta notea toke profesionala esango Gitarra jotzeko era bat ere badago diskoan, fingerstyle deitzen den hori, aipatu zertan da teknika hori? Nik gesen bata atzamarrakin joten da, puiaz behal da jo, baina ez pua konbentzionalaz behal da jo. Ze batzuk etxen dara tipo hibrid pikin edo ditzetzena, da pui normala garratezu eta atzamarrakin bebai alda bateaz. Esango dala, resumenin esango dut dela, entzun bizu bai ritmu, bai melodizi, bai akordi, bai harmonizi, baina momento baten ez da. Eta gaur egun nazen gitarristi improfono da, ez? Eta on momentu nortzena sartute eta horrek liburua erustan bai, horrek kantak transkribidu nitzuzen liburu baten agertzeko. Eta liburu da, fingerstyle edo finger picking, atzamarrakin joti, edo bestelan pua bat atzamar lodizin sartzen da, eta hori da zizten. Aipatu duzu eta aipatu nik ere, diskoa alde batetik bator, baina diskoa baduk bigarren alde bat, dala liburu bat, Euskal Herriko musika elkarteak eskatuta edo, egin dituzu, disko honetako kantuak idatzi, eta pentagramen gainean jarri dituzu, musika eskoletan pixka lantzeko, bentsat ikusteko zer egin daiteken, edo beste norabide emateko ere, klase horiei ez, beste pauso txiki bat, musika eta gitarra ikasten diren artean, interesgarria oso. Hasiera baten hasi nintzen bideoen grabaten, gexen bat ez astuteko, ez da? Eta neuk eukitzeko bizinoi bat, neuk zelan joten eban horrek. Ez neukan pentsata ez diskoi grabati ez izebez. Baina, ikusten eban brote bat eukin ebanela, eta hiru-lau neukazenela, eta hasierako idei. Eta izebez, egun baten graban eban, berretxarraken olako cover bat egin eban gitarriaz, abestu eta ize. Eta hasiaztan aiaten mensajik eta sare sozialetan, eta eskatzen kanta horren partiturak eta tablaturak, ez da? Eta izebez, horretxek emoztan idei, neure kantak paperea pasateko esango, ez, transkribiteko. Asko kostaraztan, eta izebez, Inigo Eskubik lagunduzta, asko, Inigo Bilbao musikako zuzendaxe, berak atzanengoko retokik eta berak zuzenduzta eta hori dena, eta horre ikasten lehenengoko bidarri izan da inotena, musiki paperea pasa,
Eta bai, eta bueno, hori Euskal Herriko Musika Eskola elkartik emek argitaratu dago eta bueno, banatuko da musika eskola danetan espara gexenetan bera liburu. Aipatu dezakegu zu musikari izateaz gain ere, musika irakasle ere bazerala, hemen Ondarrun, Bermeon eta beste hainbat tokitan ematen dituzu klaseak, gitarra klaseak. Nola dago pixka bat gaztoientzako musika eskoloia, nola ikuste dituzu? Nahiko atzeratua dago, tendentzia berrietara, tendentzia berria sartu behar dira, nola ikusten duzu zehazki musika eskolen mundu hori? Bueno, nik ikusten dut pilo bat lan etxen dela, ezta? Nik esagoa berbainik arlo modernu zeo zerrezatean, bateria, bajo eta sistema guzti. Eta ondo, gaztik gogu ikutzen dabe, bakarrik konektaten di, nik ja argiak atena da, bakarka datozenak instrumentu ikastea. Askoz begezagoa ikasten dabe eta aurreatzen dabe, guk deitzatzagu kombo, ezta? Kombo da, konjunto instrumental esango, bateria, teklau, gitarra, bahotza, kombo baten parte hartzen marau, talde baten parte hartzen marau, askoz begezagoa aurreatzen da. Nik neure kasun hori konprobarot. Barakat, gitarrista finak, ikusi dut bateizi joten nabenak klase, bakarkago klasik hartzen nabenak eta oso ondo da bizenak, baina euran buru ja ikusten da benin astero konpartiun dira dela, beste aparte bakarkago klasi konbuko klasi eta gero joten da bela Ondarruko elkartrukin etxen dagoena, Bermeon, Soraltze, musikaldian parte hartzen da bela, Ondarruko jasetako, Kamiñazpiko jasetan eta ikusten da benin euran buru, beti izatetzago, hartu bira bela, instrumentu, entrenamiento bat moron erose kirolana, eta gero hori kirola normalin badiz, padabazuz, antzuz palan beste batzukin, ero futbolin, ero balonzeston, kirol baten morun, disfruta baina gero konpartiuteko, ez? Eta, posi. Bueltatu gaitezen zure diskora, Infrafono diskoak 8 kantu ditu, zuzeneko aurkezpenak egingo dituzu, pentsatu duzu disko hau zuzenera eramatea, edo jarraituko duzu orain arte bezala banda formatoan, edo beste lagun batzuekin konpartitzen hola, zure betiko errepertorioa lantzen. Jarraitzuko dut neure repertozioaz eta bertan sartuko. Oso exigentire, Infrafono oso exigentire. Eta eskatzez da, hori nahi borot zuzenea erun, aparte deke zirkuito bat behiztotela argi ikusten bezenik hori defendiuteko, eta gero repertorio bat osatzeko ordunenik hori dena ez da izelan erungo neban. Nasarot Infrafono neure betiko repertozioen sartu, pieza batzuk ero sartu eta holan segien dut, bai. Atzarengo dugu pixka baina elkarrizketa bukatzeko, nik ezagutu zintudanean rock eta metal taldeetan aritzen zinen jotake hor gitarra gogor astintzen. Gaur egun erritmo lasaietan zabiltza, bai zure proiektu pertsonalean, bai Infrafono honekin. Ze gogoratzen duzu garai horietaz, abiadura biziko lehen garai horietaz? Bai, hombre, pozik, esperientzi ederra. Bakarrik, sekule ez dutela ditzitzen atibez beste aukera bat urtengo baban. Azkanengoko lan egon zena, aparte lehenen esan nobena, skofoni eta atxariak eta fior eta horretanak bexan zin 2005 artero esan horregan. Gero ja hasi nintzen eure bakarkako horrek eta ataten, instrumentalak, akustikuk, baina gero beste tren batea altzan etxean, gobernorzeaz honetxean 2012 eta
on momentun neure gauzak etxen posina, baina ez dotzat ate ikitsitzen bez, beste zeo zerreko urtengo nolan potenti, ondi hon usteot bakatela energizi gauza potentintzako, eta bai, zehatzea behatzea dutenin, klaro, asko gustaten gazta bai, hori epoka guzti pasagen dune, eta horren beste urte besti goberno zen egon ditxana, eta asko disfrutaten dut bai, gaur egun entzuten dut bai, eta disfrutatxio. Bakarri, ez da, zirkustantziak atxik, neure beste gauza batzuk frogatibe gustaten gazta, eta hori zelan ikusi doten nahi dan beste urtin zelan enjoten hori, enjoten hori. Ez da, bilatzezu beste gauza batzuk, naiz eta esaten dut, ni beste eroserrek urtengo sartuko netxean buru belarri. Sinisten dizu, porque norbait keu ikusu duzu zenean, ikusten da gozatzen dezula jotzen, bai formato elektrikoan eta bai formato azken boladan zabiltzan erdi akustikoetan, beti ere ikusten dizu gozatzen, eta guk gozatzen dugu zu ere ikusten jotzen, plazer bat delako beti ere, eta hor geratzen gara, zuzenekoetan ikusiko gara. Ederto, mi esker. Mi esker zuri. Esango nuke Suicide Boys, New Orleanseko bikideen talde bat, eta gustatzen zait zen Ipar Amerikako traparen musikari beste buelta bat eman diotelako, puntu ilun bat emanez. Esango nuke Too Many DJsen As Heard on Radio Soulwax mixtapeak, zen musika desberdinetako rollo abesti asko nazten dituztelako eta oso dantzagarria direlako. Esango nuke, adibidez Flosstradamusen Pills, gure zuzenekotan jartzegulako eta jendea asko motibatu egiten delako. Esango nuke Cecilio Jeren edozein letra, bere letrak oso landuak daudelako eta kriston poeta delako. Esango nuke Princess Nokia, bizitzarekiko dakan jarrera ezkertia eta militanteagatik, eta baitere musikarekiko dakan jarrera pasotagatik. Batez ere streaming bidez eta internet bidez, YouTube, SoundCloud, Spotify, guzti hauek, zen uste dut paradigma asko aldatu delako azken urteotan, eta internet bidez musika berri eta desberdin asko ezagutu dezakezulako. Normalian musika jotzen ez den tokitan, arraindegi batian, burgerkin batian eta olako tokitan. Adibidez, Eliza bat, asko gustatzen zait, dakan atmosfera eta soinuagatik, eta baitere bertan errezatu dezakegulako. Esan nuke, oin dela uste dut 2 o 3 urteko sonarren Skrillex, adibidez, oso giro eta goian juten ginelako eta autotxoke onduan ginelako. Uste dut izan zela Fermin Muguruzaren lehen diskoa, eta kasete formatuan. Baitere Fermin Muguruzak The Suicide of Western Cultureekin induen azken diskoa. Oso interesgarria iruditzen zaitzen beste estilo desberdinak esploratzen Euskal Herrian, eta hori oso positiboa dela.
Bueno, esku artean daukan gauza hau, liburu bat da, eta liburu honetan agertzen dira punkaren B aldea, hau da, ezagunak ez ziren izan taldeak, baina Bizkaian. Laurogeigarren hamarkada oso egoera sozial, politiko, ekonomiko eta musikalki nahiko bortitza zen, nahiko gogorra, Francoren heriotza ekarri zuelako hainbeste gauza, ez? Eta horien artean lege berri asko, antiterrorista, dispertsioaren legea ere, gero gerra zikina, galen kontua, etaren urte gogorrenak ere, eta horrek gizartea asko mugatzen du. Eta langabezia asko igo zen, desindustrializazioa eta gauza guzti horiek bultzatzen du jendea bai kalera egotea eta etxeko egoera gogor hori salaratzea den moduan. Garai horretan oso zaila zen, lehen esan dugulako langabezia eta etxeko egoera oso gogorrak zirenez, instrumentu bat erosteko oso zaila zen. Oso zaila zen eta lortzen zituztenak edo lan estrak egitearren edo bigarren eskukoak edo lapurtzen ganalakoa ez. Askok esaten duten moduan hemen liburu honetan, mikro gehienak elizetan lapurtzen zituzten, gero ere ampliak egiteko, kanpoko kabinetako telefonioak arrankau, eta barruko amplifikadore hori, bi kablekin, kaset batera jarri, playrek eman, eta gitarra akustikoa jo, eta horrek ematen zion behar zuen indarra edo amplifikadore hori. Beraz, hori zen egoera, benetazko egoera, edo hasierako egoera, ez? Liburu hau egiteko, karo, gauza da, nik 83an jaio nintzera. Beraz, egoera guzti hori, garai hori ez nuen bizi. Orduan plantatu genuen, hainbeste esan nahi duena da, 80garren hamarkadako punk estanda hori asko markatu gintuela, eta nola ez genuen egoera hori bizi, orduan planteatu genuen tipo guzti hauek, talde guzti hauek bilatu eta elkarrizketa berriak egin. Egia da, elkarrizketa hauek egiteko fanzineak eta egunkariak garai horretakoak bilatu edo aurkitu genituelak, ez? Eta esan behar dugu, hemen agertzen diren elkarrizketa guztiak ineditoak direla, bai argazkiak, bai haien maketak portadak, abestien letrak eta hori. Behalde hau aipatuta, egia da talde hauek bakarrik ezagutzen zituztela euren herrikoek, inguruko herrikoek eta askoz gutxiago. Baina oso importanteak izan ziren gaur egun hain ezagunak diren MCD, Vómitos, Skorbut eta talde horiei sustentua emateko hauek izan ziren euren teloneruak edo eszena hori burutu zuten taldeak. Jendea hainbeste langabeziarekin eta kalean egoten ziren denbora gehien. Eta horrek eman zien ere gauzak egiteko beharra. Gauzak egiteko beharrak izan ziren kolektiboak, lehendabiziko kolektiboak hemen Euskal Herrian, bai feministak, antimilitaristak, proamnistiakoak eta halakoak, ez? Eta horien artean ere
eurek egitea euren komunikazioa. Euren komunikazioak, esan nahi du, irrati libreak okupatu eta egin, irrati gintzan egitea, punka lagundu zuena ere, izan zen, hori, do it yourself, estil hori, zu zeuk egizu, etiketa hori sartzea. Eta horrek, jende guztia jakingo zuen, kapaza zela egiteko edozer gauza. Eta hor sartzen ziren, irrati libreak, fanzineak, egunkariak, eta nola ez, gaztetxeak, oso importanteak. Oso importantea gaur egun ere horrela bizimodu hau mantendu beharrekoa. Oso importantea da, eta izan zen lehen ostikada hori ematea, eta jakin, eta liburu honek ere esaten duguna da, talde horieko partaideak ere egon zirela euren herriko gazte asanbladetan eta eurek eman zutela ere ostikada hori eta prozesu guzti hori. Espazio hori eukita, horre kultura pilo sustatzen da eta horrek ematen dio ere gaur orain hitz egiten ari garen punkaren historia hau garatzeko espazioa. Hemen aurkituko duguna izango da 30 urte eta gero aurkitutako talde horien elkarrizketak gaur egun. Hau da, atxera ikuspuntu bat eginez, eta hemen dagoen materiala soilik fanzin puntual batzuetan aurki ditzakete. Eta kasu honetan, hemen dauz argazki pilo, fanzin horietako errekorteak, badauz ere haien letrak ere idatzita, hori oso importantea da, zeren eurek grabatutako maketa horiek oso kalitate eskasa eta gehienak oso txarrak ziren, beraz, ulertzeko zertaz abeste zuten, guzti hori hemen dago. Vaya, pásate, que me he pegado, chica, he preñado, mi cabeza va a saltar. Arazo larriena ere, kasu hauetan, alde batetik infrastrukturak, gehienak ensaiatzen zutelako euren etxeetan, edo euren gurasoen tailerretan, edo aurkitzen zuten lekuetan, Eta gero hori grabatzeko, gehienak hartzen zituzten doble pletinako kasetak, Eta hor, playerrek eman, eta goretzen zuena, hori zen euren maketa, eta listo. Batzuk, egia esan da, zuzeneko bat eman behar zutenean, alba zuten zinta bat eman soinu teknikariari, hori izango zen euren maketa. Baina importantea da, maketa hitza, eta maketeroak aipatzea, zen eta maketak ziren zintak, K-zazpiak, K7. Eta da termino bat gaur egun, edo aspaldia, zeharo galduta dagoena, Gaur egun edozein talde ateratzen duen lehen gauza, LP bat da, edo CD batean, ja maketa kontu hori ja galdu da uste dut. Eta hori, eta batzuk grabatu izan zuten, zinta batzuk, eta zinta bat grabatzea, horrek esan nahi zuen, euren etxeetan grabatu behar zituztela. Eurek kopiak, doble pletina horrekin, eta portada kutre batekin, marrazki batekin, eta bidali, lagunei edo herriko tabernetan. Autoekoiztuta dago, eta jarri dugu Ediciones sin gluten, eta gero ere oso laguntza handia izan dugu DDT banaketak asko lagundu dugulako,
eta DDT banaketak hemen gauden leku polit honetan, eurek daramatelako ere 80. hamarkadako bukaeratik distribuzio alternatiboan eta hor bertan egotea oso ezinbestekoa zen. Uste dut liburu hau, ez bazen DDT-rekin atera, ezin zen atera. Liburu hau Corte Inglesen ez da egongo.